Goratzen zaten nola Joritze izan genion hemen lan aiteko eta lurra lortu genuen. Eta ez ginen nekazaria bilatzen, hemen lan aiteko. Joritzei esan da, eta baietz esan zigunean, goratzera nola esan zuen, eki pertsona bat, etorriko ala egunero laguntzea. Eta galdetu genio, zein izango da, zein da pertsona gita, esan zigun. Nerama Arantxa etorrikoa egunero. Eta ala izan zan, hasieran laguntzea, hasiera. Hau, Arantxa, zorionak Amalur saria jasotzeagatik. Urte askotan egontzea hemen bena laguntzen, bakarrik. Eta gero, urtetaraia hasi zinean lanean esango guneke, remuneratuta. Eta, eskerrik asko, nire partez zurekin ikasi dudan guztiangatik. Hor ikusten da, ez da, tradizionalki baserrian eta emakumeak eta jokatu duten papera, beti itzalean, baina hor egunerokoan, maratoia bezala korritzen, kexari gabe, eta jotake, euna jun, euna torri. Posible dugu esan, Arantxa jaio zela Baratzan. Hainbeste, bere bizi guztia Baratzako inguruan eta baserrian, baina nik uste Baratza dela bere kutuna. Eta gero Joritzen ama, Claro, gure Joritzen ama. Tokatzen zik izatea ere. Joritzen ama, Horre, asko aportatu du, ekarpena handia indu. Hau, Arantxa, zorionak, ondo merezitakoa irabazi duzu. Tinko eutxi diozu erronka honi, egunero hemen egon duzea proiektu hau aurrera ateratzen. Ez dizugu ikusi egun bat ere aurpegi txarrakin, beti aurpegi honakin. Eta, denbo hau zurekin konpartitzea txor bat izan du da. Besatkada handi bat eta eutxi. Iepa, Arantxa, atxalde hon, zezango nio nikiri bestik izan ez duten ikan. Saria, mezitakoa, hoi ez zion dudikan, bazakinet horrek urduri jarriko haunela, baina, hor zion. Eta espero inet, hemendikan aurria ere ikuste hemen Baratzan sarritan. Ama, zorionak, erkin mezitak azumen aldi hau. Eta nik eskerran man besteik ez, intzulan guztiegatik, zure jarreragatik, erakutsi gaituzun guztiegatik, zure jakintzagatik, gu hemen hasi ginean ez genuen ideik, eta eskerra zuzinen, bestela, eta hobena zure jarrera. Zure beti pozik, beti momentu txarretan laguntzeko, eta espero tola segitzea, eta mila esker denagatik. Bera pertsona zorogarria dela, bazekien, indartsua, goxua eta oso langilea da. Nire, hasieratik etxean bezala zentinarazi nau, mil esker, Arantxa. Eta niretzat bera Amalur da. Lurrarekin eta sortzen den bizitzarekin duen loturagatik. Eta, ez, eskerrik asko berriro. Eta, gauza konak guztiak merezi dituzula. Eta asko maite zaitut. Matia, guztiz merezitako saria. Esan bertzaiut opari bat izan duzela netzako, opari bat izan duzela zure onduan lan egitea, zutaz ikastia, erakutsi zen izkin gauza guztiak, eta kriston pertsona zala, izugarria zala, pila maite zaitutela, eta zu bezalako jende gehiago baldin bazu mundun, asko zoruki jokungo zela dena, bai nekazaritza eta bai beste guztia. Eta zure eskuzabaltasuna dela saritzekoa eta goraipatzekoa eta muxu handi bat.